Ez da ikusten eguzkiri, oilarra goiz da kantuan hazi, desorduan hitzarturi. Jendea lotan dago eta kontuz, ez natu egingo dituzu. Ez da horro egiteko ordua, iziltzea hobe duzu. Kukurrukuku, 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 kukurruku, kukurrukuku, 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 kukurruku. Goizeko laurak dira oraindik, ozena kukurrukua. Udaltzainak heldu dira eta eskandalu publikoa. Oilarrari ezarri diote 11 euroko izuna. Zigorra ez zaio gustatu eta ona bera